square, see circles inside my head. Telling truth I feel it, telling the truth. All those hopes, all those words I kept growing just to see life. I almost forgot. Last time I went home, it didn't feel like home at all. Too many doors I thought to hide a cry before sleep. Before sleep, when I see lines become squares, see circles inside my head, telling truth I feel, telling the truth. All those hopes, all those words I get growing just to see life. I almost forgot. I see lights become squares, see circles inside my head, telling truth I feel, telling the truth. All those hopes, all those words I get growing just to see life. I almost forgot. Last time I went home, it didn't feel like home at all. Too many doors I thought to hide a cry before sleep. Take a breath just one time. Try to feel somehow. Something is not part of you, something does not belong to you. Try it once and fail again. 'Cause every rose has its thorn, but every thorn has its rose. Get to know all your scars, not just the ones they love. 'Cause every rose has its thorn, but every thorn has its rose. Get to know all your scars, not just the ones they love. Take a breath just one time. Try to feel somehow. Something is not part of you, something that's not belong to you. Try it once and fail it again. Every rose has
'cause every rose I see thorn, but every thorn I see truth. Get to know all your scars, oh yes, it one day love. 'Cause every rose I see thorn, but every thorn I see truth. Get to know all your scars, oh yes, it one day love. Take a breath, just one time. Try to feel somehow. Something is not part of you, something that's not belong to you. Try it once and fail again. Take a breath, just one time. Try to feel somehow. Something is not part of you, something that's not belong to you. Try it once and fail again. Bai? Bueno, hasingo gara orduen? Bai. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko danoi gaur hona etortzia itxik, bai? Hasiera baten gaurko saioe euskeraz planteauko dugu. No sé si alguien tiene alguna dificultad para entender en euskera. Vale, perfecto. Orduen gaurko bilera euskeraz egingo dugu, vale? Bueno, gaur kartelin ikusten dozuen moduan, bilera honen asmoa da plan orokorraren bigarren moldaketa azaltzie, bai? Udalak plan orokor bat onartu zegan, 2012 urtien plan orokor horren lehenengo moldaketa egin zen, eta udalaren asmoa orain izango litzateke bigarren moldaketa hau onartzie, bai? Onarpen hori emateko, importantie da jentiek jakitxie lehenengo eta behin plan orokor bat zer dan, eta gaurko bileraren asmoa da plan orokor horren barruan 8 moldaketa sartu die, eta orain onartu nahi die 8 moldaketa horrek, 8 punto horrek, bale? Orduan, preparau dugu bideo motz bat, bai? Pare bat minutu terdiko bideo bat preparau dugu, pixkat girotzeko gaixakin, eta bideo hau ikusita gero, Letiziak, dala udaletxeko arkitektuek, berak azalduko dozkuz moldaketa hauek banan-banan, bale? Eta orduen, moldaketa bakoitzarekin, jentiek deko esan salantzak edo dana dalakue, nigero ja biditxue jartzen danien bajatuko naz bera, eta mikroakin ibiliko naz, bale? Orduen, batomatek salantzaren bat galdetu gure baldin badau, Letizia hemen dau, bai, eta berak argitzuko dutzuez, salantza tekniko guztisek, bale? Konforme? Orduan, Inigo, ipini nahi dozunien. Aldaketak. Hiri antolamenduko plan orokorra udalerri baten lurraldearen antolakuntza orokorra ezartzen duen araua da. Berak ahalbideratzen du gure lurrari eman nahi diogun erabilera orekatua. Landa eremu, herritar, industria eta zerbitzuen elkarbizitza besteak beste. Baina udalerriko eta herritarron erritmoak eta premiak aldatzen joaten dira, eta ondorioz plan orokorrak malgua izan behar du, gure beharretara egokitu behar da ezinbestez. Horregatik, 2009an onartutako plan orokorrari beharrak eskatuta, puntualki aldaketak egin behar zaizkio. 2012an egin zitzaizkion batzuk eta orain beste batzuk egin nahi dira.
Bergarak eta bergararrok aurrera egiten jarraitzeko pauso berri horiek garrantzitsuak dira. Eta are eta garrantzitsuagoa da horien inguruko zuen ekarpenak jasotzea. Horretarako, zuen iritziak jasotzeko bilera batera deituko zaituztegu. Arratsalde on danori, eskerrik asko etortzeagatik, ikusi duzuen moduan, hau presentazio hau preparatu zen aurretikan, bai, webgunean publikatu zen, eta oingo duguna da pixkat plantatzen diran 8 aldaketak nondik norakoak dian. Orokorrian hasiera baten presentaukot zer dan plan general bat, bai? Guk gure tramitazioan plan general aldaketa puntual honetan indogun tramitazioa onarte, eta hemendikan aurrera be burutuko duguna. Eta momentu oro nun hartu laikozuen parte zuek espediente barruan, bai? Bueno, hemen ikusten dozue, azkenian lurzoru urbano eta urbanizagarrixa dana bergan, ze da plan general bat. Ikusi dugu azkenian imagenetan, plan generalak itzen dabena da, gure herrixan azalera guztia esan daigun esateko. Zer dan lurzoru ez urbanizagarrixa, zer dan urbanoa dana, eta zer dan urbanizagarrixa izan leikena, bai? Gero horren barruan, eremuak zehazten ditugu, eta eremu bakoitzean ze erabilera bermatzen dugun. Bai, etxe bizitza izan leikela, industria izan leikela, landa eremuen ze erabilera ematen dian. Bai, kontutan eukibio plan generalian bai, aipamen moduan, ezin dugula beti guk Bergarako udalak zehaztu arautegisa, bai? Hainbat arautegi eratortzen jakuz arautegi sektorialetatikan. Bai diputazioan arautegisetatik, bai Eusko Jaurlaritzak ipintzen daben arautegisatik, zein estatuak ipintzen daben arautegisak. Orduan, guk tasauta dakagu gure nondik norakoak, bai? Eta horren moduan mugitzen gara. Bueno, orduan, bidizoan agertzen zen moduan, eta nagorek esan daben moduan, gure plan generala 2009 izan onartu zen, eta inzeman lehenengo aldaketa puntuala 2012an. Bai, oinguan, plantatzen dugu zen 8 aldaketak, txikitsuak dira, ikusiko dugu banaka-banaka, eta, azalpenek baiar badozu zehazki, galdetu eta erantzuten egongo gara. Guk zer egin dugu onarte, guk inginoan kontrata alde batetikan arkitekto bat, berak itzen dabena planamentua, eta beste alde batetikan ingurumeneko estudizio bat, bai, eko lur. Euro plantatzen dabe, bi estudizio esan daigun alde batetikan planamentua eta beste batetikan ingurumen inpaktua. Guk ingurumeneko inpaktuko dokumentuaz, Eusko Jaurlaritzara helarazi ginuan eta jaso ginuan ingurumen txosten estrategikoa 2008ko abuztuak 6an publikau zen. Hau da, hemen ikusiko dozu ezen, aukera guztiak dagoeneko ikuskatuta dare ingurumen saietikan, bai? Ingurumen saietikan, zein berak aurre ikusten dituan beste agentzia batzuk, agentzia eta dana dalakua, bai? Hortaz gain, plan generalaren tramitazioan partaidetza prozesu bat egon bila da. Eta horren partaidetza prozesuaren hildo estrategikoak eta nondik norakoak be, publikau ziren Gipuzkoako aldizkari ofizialian 2008ko abuztuak 10an. Eta hortatikan eratortzen da, bai bideo bat ingo dugula, jende aurreko bat egongo dala, hortatikan aparte, bai ofizialki egongo dian partaidetza alegazio epia, aholku batzordea, hirigintzako aholku batzordea, datorren aste artean egongo dana, bai? Baina, esan digun, herritxarrak parte hartuko da bezena be, han ipintzen da, zela parte hartuko da bezen. Eta gero, egoindala gutxitadikan planeamentu oro edo plan orok bia dau hizkuntz inpaktu bat. Hau da, planeamendu horrek onartzian euskararekiko eragina eukiko daben edo ez ikustia. Plan honeri bebai pasaudotxagu tramite hori, udaletxeko teknikarixak, eta printzipioz, espediente barruan dago, eta egokisa da, bai? Orduan, banaka-banaka junda, lehengo planteamendua eta bidizoan ikusten zinuaten moduan, Errekalde Jauregiko sistema generalaren gainean da, bai? Hemen ikusten dozuen undagoan, alde zarreko goiko aldian, danok ezagutzen dozue, gaur egunera arte, plan bereziaren delimitazio barruan zeuan, jardineko beko partia, esan daigun, bai? Jauregira arte. Goiko aldia ez zeuan sartuta. Orduan, udalan eskariz, Eusko Jaurlaritzak delimitazio barruan sartu zeban 2016ko 126ko dekretuan bitartez. Orduan, oinarte, esan daigun, gune hau zan plan bereziaren barruan sartuta zegoana, eta gune guzti hau haunditxu itzen da eta plan berezi barruan sartu beharko dugu.
Orduan, tramitazioakin jarraitzeko Eusko Jaurlaritzako bestu da ben delimitazioa plan orokorrian onartzen dugu, eta gero eratorriko da, bertatik, plan bereziaren aldaketa barruan delimitazio hori sartzia. Horrek baldintzatuko dau eta hobestuko dau, bertako kalidadiak eta hobiak izatia eta patrimoniok diru laguntzak emotia, bai. Urrengo puntua. Hau, aspaldi txikan dator, bai, aurreko norma subsidiarisuak gaur egungo agorrozina, bai, hemen ikusten duzuena, eta hau da San Martin eskola, bere berdeguniak, bai, hemen dago aterpetsua. Gaur egun, eskola ekipamentu bezala dago gune guzti hau, bai. Esan digun, agorrozingo berdegunia bukatu eta badago bakantxa bat eskolara begira, hori dago gune eskolar moduan sartuta, bai. Gutxi gora bera dira, esaten dutxuet, 1.060 metro karratu. Orduan, plan general honekin zeitzen dugu, ikusten dugu, ez dagoela beharrik, San Martin eskolia haunditzeko, orduan ez daukala zentzurik, gaur egun, dotazio ekipamentu deportibo bat izan lehikena, eta beste erabilera kompatible batzuk eukile izkezena, murriztia, dotazio bat ez da honian haunditzu beharra, bai? Eskolia ez da haunditzu beharrik, orduan, bueltatzen gara, gaur egungo realidadera planora ekartzia, eta aldeen aurretikan planeamenduan jasota zegoana itxera, hau da. Hau da nahi izango zen, polikirolde gizakin eta ipintzakin, esan digun, kirolde ekipamentua, eta hau izango zen, hezkuntza ekipamentua. Orduan, hemengo zona, ikusten duzu moduan, esan duten 1.060 metro karratuak aldatzen duguz. Sistema general ekipamento eskolarretikan deportibora, bai? Urrengo puntua. Urrengo puntua edator eskaera batetik, bai, Arizkar Baserriko jabiak eta Lurzorunen jabiak eskatzen dabe desklasifikazio bat, bai? Exactamente, a ber, non dagoen, hemen, vale. Hemen dagoen eskinatxo bada, oso azalera gutxikoa da, 552 metro karratu, hori plan general honetan zegoen klasifikauta lurzoru urbano industrial moduan. Desarrollorik anestan ez ikusten eta gaur egungo fizikua ikusten danez lurzoru ez urbanizagarri dela, eurek eskatzen dabe lurzoru ez urbanizagarri moduan lagatzia, hau da, desklasifikatzia. Gu kontzati pintzen dugu, ez dugulako ikusten behar izan hori da honik, eta oso azalera txikisa daukana, erreka eta gainera bai errekak, hemen. Gehi uberara doian, bidien artian da hola, eta bueno, egisa esan da, ez dauka zentzularregirik, eta ondo ikusten da urbanizagarri da lagata. Ikusten duzuen moduan, trama definitiboa izango da, eukiko dau bi baldintza lurzoru ez urbanizagarri honek. Jarraitzuko da dukintzen baldintzak errepidianak, eta bebaitza puntito dunak ikusten duzuena errekiari binkulauta. Urrengo puntua, San Antonio ingurua ikusten duzuan rotondan, lehen bidizuan oso ikusi da. La Flor deitzen zan eraikuntza horren inguruan, bai? Bidizuan ikusten zan, de hecho, olako imagen bat, zer ikusi lehikeun, ose imaginau lehikeun gerora begira egongo dana. Jakin, imagena hori ez daukala zetan fizikokik ero gola izan, baina, bueno, gutxi gara bera jendiak volumetria antzeko bat ikusteko zer dan. Hemen planteatzen dana da, sustituzio bat, reedifikazio bat, bai? Lehen zegoana ordezkatu. Planteatzen dana lehen zegoana ordezkatzia eta planteatzia aktazio bat, nun lagatzen dutxaun eraikitzen lehen zegoana baino, 158,60 metro karratu gehiago. Bai? Lehen ikusi dozuen sekzioan ikusten zen, zela alboko frentetikan ikusten bau dugu eskumatarako altueri hartuko zeban eta alineazioa bai. Ordan printzipioz, hau dana libre gelditzuko litzake, gogoratzo zuen hemen eraikuntzak zerela, honen edifikabilidadi egotzea, eta lehen zeukan bi etxetikan, bi etxe bizitza zeuzkazen, oin aukera 8 itxeko. Gehienez 8 itxeko. Bai? Hau askarruntzeko eremuan da, hemen azkenian, bidizuan ikusten zan moduan, planteatzen dana da, gune industrialaren zabaltzearen planteamendua, bai? 2.980 metro karratu inguru planteatzen dira ampliatzia, gaur egun izango litzakena hau, espondatxo hau. Hau gune industriala da gaur egun,
eta hau da Biala gora doian. Gune hau ja izatez guztiz eraldatuta dago eta ez dauka landareriarik. Orduan guk ez ginoan geizki ikusten aldaketa hori bermatzia, erabilera hori uztartzeko eta bertan egokitzeko azalera be. Ikusten duzu proporzioa be nahiko txikisa da launditzen dana. Orduan eskariari onartzia eta 2980 metro karratu horrek handitzeko prozedimentua. Komenta igual, hasieratik akaso komentatzen auken, guk aldaketa honek plantatzen dozu genian, asko eta bidizoan ala jasotzen dira hitzarmenetatikan, aurretikan udaletxian indian, hitzarmenetatikan eratortzen dianak, edo partikularrak iten ditzuan eskaeretatikan. Eskaera horrek egok ikusten baldin badira, tramitian sartzen dira, bai. Tramite horrek epe luzea ukitzen dabe, eta orduan juten dira gutxinaka, esan digun, saku baten sartzen, gero danak batera itxeko. Guk hemen 2019ko urtarri erartekoak sartu ditugu, bai? Aurretikan inzianak, eskaerak. Urrengoa, eta ikusiko duzue, ernai, danok ezagutuko zue ernai, bai? Urartetxekin udalak inditzuia dagoeneko 3 hitzarmen, bai? Bertako desarroioa albideratzeko, bai? Hemen dago ona. Lehenengo eraikuntzak ja gauzatuta dare, hemen dago zentro de dia eta bere parketxua danok situatzeko, rotondia, eta hemen plantatzen dana da, eraikuntza honetan, eraikigarritasun gehiago emondia, bai? Plantatzen dana da, bidizoan agertzen dira, 3680 metro karratu gutxi gora bera libre, eta horrek itzen damena zer da, etxe bizitza libreak ipintzeko aukera aukitzeko, imia dira bai, VPU-ak eta espazio libreen sistema generala onditxuia da. Horrekin zeitzen du, 2005 metro karratuko VPU-ak bermatu behar ditugu bai, hartzamendin bermatzen dianak kasu honetan, ontsa salduko txuet, eta Mekolalden egongo dan sistema general, espazio libreen sistema generalian bai, haunditzen dugu azalera, bai. Orduan, honekin zer da azkenian bermatzen duguna? Lehen ernain exekuzio unitate honetan zereguan aukera 84 etxe bizitza itxeko babes ofizialekuak, bai, regimen general, oin egongo ziran 104, 20 gehiago, hartzamendira eramategianak. Tasa hauetan berdin gelditzuko gineake, 72 lehen, eta ontsa bai 72 lagatzen dauz, eta etxe bizitza librietan, lehen zeuken aukera 209 itxeko, eta oin 36 gehiago, 245, bai, maksimuak. Orduan, hemen lehen esan dutxuete moduan, honek segitzen dau. Baldin badakoat 3680 metro karratu, etxe bizitza libre, hau da, nik lagatzen badotxat, 36 etxe bizitza libre gehiago itxia, egon bia dira bebai, babes ofizialeko, basandako, 20 etxe bizitza gehiago, eta horrek, kokatuko dira hartzamendin. Hartzamendin dagoeneko bazteren etxe bizitza ofizialak, eta gainera estedente bat zeuan, gehiago zeren planamentuak lagatzen zebana baino, beharra zebana baino. Eta Mekolan lehen, gune honetan, bermatzen dugu, espazio libreen gunea egotia bebai, azalera eraikigarritasun horrek suposatzen dituan 2005 metro karratuak haunditzia. Eta, kasu honetan, gabez berdin Amillagan, lehen esan dugun aurreko puntua zan ernaikua, Amillaga industrial gune hau, nahiko haunditza dana, hemen ze planteatzen da, 2 puntu planteatzen dira, bai, orokorrian. Egisa da, Amillaga industrial gunea nahiko zarra edo, aspaldikua dala, bai, horre etortzen dira normatiba berezizak, eta, gu badakagu baldintzak esaten inundabilidade kotak eta diala, zela eraikitzen danian bertan, ze baldintza eukibia dituzten, eta hori jaso itzen dugu bakarrik. Eta bigarren aukera, bigarren aldaketa izango litzake, gaur egun Soraluze kooperatiba dagoen partzelia, ITV hau ITV-a da, hor lagatzen dugu eitzen gune komertzial bat, bai? Erabilera komertziala daukan espazio bat. Ikusi behar da, edo, guk ikusten duguna da, azkenean Amillagako industrial gunean partzelarixua be aldatzen jundala, behar izanak be aldatu indiala, eta industria handitxikan, industria txikira edo tertziariora jundala. Eta urbanizazioak be egokitzen, bai, hemen dakaguna, egokitu duguna,
beste erabilera batzuen, transformazio bat badoiala itzen urteka. Eta, aldaketa honetan, planteatzen daia, industria hundixak esan daigun. Kasu honetan, Zora Luze kooperatibakin udalak hitzarmen batein da zeukan, bere polo estrategikoa osintxu mantentzeko, eta horretarako albiratu behar zen hemen beste erabilera bat, bai? Hori hitzarmen baten dago ja, eta udalak itzen da bena da kasu honetan plan generalian jaso hitzarmenetikan eratortzen den akordu bat, bai? Eta azkenengua, motz-motzian esan da, bai? Gipuzkoako Foru Aldundixak lurralde historikoko kobasuluen zerrenda bat egin zeban, bai? Eta Euskal Kultura Ondariak babestu inditzu. Orduan, gukitzen duguna da, 2015ko azaroan biko aginduz, babestu zitsuan hainbat. Eta Bergaran, kasu honetan irudixo. Da hola, autopistara sarrera dagoen totondan gainia, bai? Orduan, guk hori jasotzen dugu kataloguan, Eusko Jaurlaritzak babestutako eta baldintzak horrekin jaso behar dugu kataloguan. Hor da, bebai eratortzen. Motz-motzian esan da, lehen aipatu dana bai bidixuan, eta bai nagorek, ustot komenta da bela. Guk aldaketa puntual honetan, gehienak dira, hitzarmenetatikan eratortzen dian akorduak jasotzia, beste asko, bai Errekaldena eta bai kasu honetan plantatzen den irudizioko hau, Eusko Jaurlaritzak onartutako edo katalogo edo delimitazio desberdinak jasotzia gure planeamendura, lehen esan duten moduan, estrategikoa dia aurendako eta gu jasoin behar duguz, eta gero, bai eskaera batzuk jasota, guk balorazioa indogu egokisa dela, tramitazio administratiboan bai, Eusko ingurumen txostenian jasota dare eta egokisak ikusten dira, orduan jaso dugu hemen. Horrek izango zian, motz-motzian, gu plantatzen dugu zen aldaketak. Ez dakiz alantzaren badakazuen, ze igual akaso igual indot oso, niretako oso puntuala dia, baina igual zuen dako zalantzak suertatzen jatzu ez. Gero esplikauko notzuen, hemendikan aurrera zerreingo dugun, igual zuek aklaratze aldera. Gukitzen duguna da, dokumentu hau badakau, bai, espedientia dakau, esan dutxoten moduan, indogun tramitazioa izan da, bai Eusko Jaurlaritzako impacto ambientalera bialdu, bai itxabe, kasu honetan aesara, abiazioa azkenian servidumbres aéreas, bai, esateko. Eta ointxe hurrengo pausa zein izango litzake, gu datorren astean dakagu hirigintza aholku batzordea, motz-motzian esateko da, batzorde bat nun herriko arlo desberdinak ordezkatzen dituan bilera bat eitzen da, bai komertzioa, esan digun igual eskolak, momentu baten bebai ingurumeneko talderen babalin badao, bai, hori ja tasauta dago, ordenantza badago horren gainean, bilduko gara eta txosten bat eitzen da honen gainean. Behin hori eukitza, guk eramango dugu hasierako onerpenera. Hasierako onarpena inda, boletinan publikauko da, Gipuzkoako aldizkari ofizialean, 55 egun abilez egongo da alegazioak eitzeko epia. Hau da, garrantzitsua da, zezuek hemen planteatzen dian 8 puntuetan zeo zer esatia nahi badozue edo alegazioaren, bat aipamenen, bat edo zeo zer planteatzen badozue, 55 egun abile dakazue, boletinan publikatzen denetik urrengo gunean txikan nazitza, 55 egun. Espedientean jarraitzoko dira, eta guk horrekin inbia dugu alegazioak erantzun inbiako ginua zen. Alegazioak egon ezkero erantzuten dutxu egu zueri, baitxabe jasotzen dira puntualki, estudio ambientalari eragina baldin badoke, aldaketa puntualen bat inbiar bada, aldaketarik inbiako ginuan, bestela, zueri erantzun, azalpenak egon, eta dokumentia egokituko ginuan. Egokitu beharko balitzake, bai? Eta gero, aprobazio provisionala edo behin-behineko onarpena mongo zotxaun, kopura bialdu ginuan, Comisión de Ordenación del Territorio País Vasco, bai? Dala azkenian Eusko Jaurlaritzan organo bat, plan orokorrak onartu aurretikan, eurek txosten bat inbia da bezena esaten egoki iruditzu bajakue, guk bitxartian bebai jaso behar izango ginua zen txosten sektorial guztiak, hau da, urragentziana, azpiegiturenak karretera sekoa diputazioan, patrimonioaren txostena, dana delakoa jasoko ginua zen espedientean urredanekin, dana jasota kopura bialduko ginuen, ez bakarri dokumento baizik ez da espediente guztia, eurek dauke 3 hilabeteko epia zehoz esateko, eta ez bada bezaten, guk badakagu behin betiko narpena emoteko aukera.
Bai, orduan, oso garrantzitsua da, zuek parte hartze prozesuan, egoki pentsatzen baduzu zer esatia, goin 45 egun dakazuela, guk hasierako onarpena plenuan emon, eta boletinean argitaratzen danen urrengo gunetik anasitza. Bai? Hola, motzian esateko, ez dakite ulertu da. Bueno, eta lehen komentau duguna, galderaren bat edo iritziren bat edo sentitzen dut, baina COVID-agatik makila ridikulo honekin. Area 50, Bai? azkarruntzen. Bai. Atzera botatzen noia, Bai, hortxe. Bai. Gaztelu basarri zadon inguruan, Aha. guri, angiosarkueri, ondo etorriko zitzake, ikustia, enlace bat, karretera angiosarkuari, varianteraino. Hor ikusten duzu zubisa, horixa bukatzen daderaino, oso erreza izango zen inkorporatzea enlace bat. Hau, esaten duzu zubisa? Bai, bai. Goitxik, hortik, enlace, erreka gainera, variante bezala. Orduan, trafiko guztia angiosartik Gasteizera, Bilbora joan leikiena, hortik desbio ingo zeban da obra oso merkia izango zan da, egokiza izango zan, kontemplatzia hori, aukera hori. Ikustia o estudizatzia hor. Bai, hemen ikusi dako litzakena guk esekusin ulitatian barruan, posible dakaun, printzipioz esaten doztasuna onbito horretatik kanpo dago, ez? Hori da. Bai, hau da, zuk esan doztasun bidea, Variantera, zehaitxik, bide bisak diputaziokoak. Dauko aukeria, oiarbide, bergakoa dala, esautzen dago. Orduan, nik uste dut udaletxea, eskatu lehikioa estudio tekniko bat eta presupuesto dotazio bat hori inkorporatzeko. Baina plan generalarian espada onartzen, berak izango dabe, ez dago beharrik ez, da nik uste dut egokiza izango zala hori. Bueno, kasuan kasu horrek alegazioetan nahi bozue jaso, nik ikusten dutena, hola, motz-motzian esan da, zuek, edo ondo ulertu badotxu behintzat, bia dozuena da, bia lau, variantera lotzia, esan egun, sartu barik gune industrial honetan, eta bueldia mon bidarra, ez? Gertatzen dena da, anbito honetatik kanpora etorriko litzakena, orduan ikusi, ez dut uste, Ontxe bezala, baina honeko 50 trafikoa desagertu ingo zan. Bai, hori bai, ulertu dutxut, Dinot, anbitua delimitatzen danean, azkenean hau da sistema general bat, bai, dala guztiz desberdina guk hemen tratatzen dugun aldaketakin. Beste eskaera bat dala, ados, eskaera horrekin, baina ez da hemen tratatzen dan eskaeria. Nik esaten dut inkorporatzeko. Bai, beste puntu bezala esango zinua Bai, zuk. garai baten, oin dela, zuk esan duzun bezala, 6 urte, 7 urte, grupo Ibar itzen zeban etxiak, sezinua zan bajo 6 alturas. Ontxe dauka 8. Osea, urbanismoa itxia, volumien propiedade batera monda erreza dala. Osea, etxenik ez latzen moztazu, 3 altura gehiago itzen goizan, regala uliketzu garajiak eta bajuak. Hori erose denek itzen dago. Lehenko arkitektuak esaten zeban bergaran, bajo 5 izimia zebalan gehien. Nik ulertu dutxu zen nahi dozun esan, Nik ulertu dutxutena da, zuk iten dozun beste plantamendu badala, urrengo plan generalera begira, beste eskaera bat. Ontxe momentuan ez dut ikusten aldaketan, plantatzen dugun aldaketan sartzeko aukera. Baina urrengora begira, beste eskaera bat, ondo jasotzen da, eta urrengorako aztertzea izango litzake. Plantatzen dozuena da, adostuta dauko zuen gauza bat, guk ezin dugu aldatu. Baina hor garbi ikusten da, erreza dala itxia. Txokatzen zaidatena ez planteatzea, ez ontxego, ez dakit noiz, ez planteatzea aukera hori. Zaitxik doz erreza itxeko. Nik hor ikusten, zu planteatzen dozunakin aztertu barik, Egiza da guk hemen indoguna, eta hasieratik esan dutena da, guk plan aldaketa puntual honetan indoguna da, hitzarmenetatik eratortzen dian bete beharrak planeamentuan jaso, baitxabe eskaera puntual batzuk, bai? Esan duten moduan 2019ko urtarri erarte indakuak. Kasu honetan, nik jungo nitzake gehiago a revisión del plan general es modifikazio puntual batera. Zeia gai estrategiko bat izango litzake. De acuerdo. Gertatzen dana dok berdina solaluzekoakin. Bai. Solaluzekoak finanziazioa behar dute. Nik ez datik berganda izen niztuena neizni, baina nik uste dute han ezeben lagabiar zentro komerzial bat itxia. Zetxi bergara nahiko zentro komerzial edarez, eta aukera komerziala
oso garbi dago superauta daola. Beste gauza badaola, konbenioa sinauta, da oso gaitza da atzeratzea bota hori, baina onartu bia dana da, bergakua, beste zentro lide bat, multinazional bat ipintzia, ez du konponduko bergako erosketari, ez zetarako ez. Beste gauza bada, akordo badaola, eta hori inbia dala. Horrekin ados nago. Baina nik uste dut angiosorrendako eskatzia hori ez dala gauza hondirik. Ez ondo, nik uste planteatzen dozuna, jasota gonbiako litzake urrengo tramitazioa. Ez dakite, ni jungo nintzake, kasuan kasu, aztertzera posible dan, ze horrek ja bakarrik lehen esan dute moduan, ez eban eragin municipala eukiko. Horrek azpigiturakek zer esatia eukiko leuke, baitxabe afektatzen dugu zen jabetza pribatuak. Baina kasu horretan rebizinora jongo nintzake eta ez aldaketa puntual batera, zeia da konfigurazio handi bat aldatzia. Baina, bueno, aipamen horrek urrengorako jasota. Besterik, baton batek, bai. Nik esan nahi dautena ez dauka zer ikusirik 9 puntu hauekin. Baina bada gauza bat arduratzen gaitxuna asko, eta da zu itxa hobetzea. Eta ia hori nunbaitzen kontemplatuta dagoen, edo... Zubitxako urbanizazioa dinozu? Zubitxa, bai. Hausua orokorrian? Bueno, nik motz-motzean esateko momentu honetan etorri gara rebizinua planteatzera bai, aldaketa honek, modifikazioa esateko, modifikazio puntualeko 8 puntu honek. Nik uste gure aldetikan azterketa horrekin zidan, proiektu bat badago, eta bueno, ikusi beharko da, egoera honetan egoera ekonomiko eta sozial honetan abertzelak duatzen juten garan. Proiektua badago, dagoeneko udaletxian, eta ikusi beharko dugu zela gauzatu horria. Baina alata guztiz ben, nahi dut esan, gu bestaldetik bai nahi neban klarulaga, gu bulego tekniko eta bai udala zabalik garera eta edozein ekarpen olako gauzak itxeko, gu momentu oro zabalik, jendia hartatzen dugula, eta proiektu bat badagoela horren gainean. Bai. Hori igual, gorkak aber. Bi kontu bat. Basan asmoa eta gaur Letizek zanaren moduan, neurri baten oso lotua dago aurretik martxan daren tramitazio batzuk azalpenak emon eta horren inguruan aportazioa jasotzera, baina basan asmoa bai beste planteamendu batzuk entzutia. Esan dako moduan, segurazko inkajoian sartuko lirake, eta horrengo modifikazio puntualian edo ja berrikuspenian, eta biharko lirake nola baitz mai gainera, eta balorau biharrezkoa dien, egokisa dien, eta in lizkien, lehengo valorazio tekniko batek izan dazuna. Varianterako akzeso bat, izan lehike egokisa ikuspegi batzutatik, ez dakigu teknikoki posible dan, ez dan, beste administrazio batzuk sartzen dio jokuan, eta segurazko asko zure prozeso luzio ba, kolukin kontua edozen modutan, Letizek izan daren moduan jasota, eta ikusiko da, horrengo planteamentutarako bidera garrizan ez dan. Aitzatzen moduan, Zubitxako berrurbanizazioa mai gainean dago aurretik be, proiektua idatzitza dago, eta pasan asmoa aurten bertan zati bat itxia egoera honek baldintzau dago eta oingoz bentzak geldi dago, baina epe ertein bat emintza badasmoa horri heltzia. Edo zen modutan esan dako, gaurkoa usteot aportazio horre jasotzeko atea zabalik, baina neurondi baten nahiko mugatuta daukagula plan generalaren aldaketa puntual honek dakarren 8 puntu horren zabal, ere muertara, ez? Edo zen modutan, esan dako aportazio horrek eta jaso, eta oingoan espaldin bada urrengotarako baloa biako litzake sartu lizkien, egokisa dien eta nola biako litzake. Bai, ala eta guztiz be, esaten dut zutena, gu bulego teknikoan informazioa gomoteko presgara beti, momentu oro dakagu, adibidez kasu hori, hangaldetuko baseinoak gu proiektua erakusteko be badakago aukera, bai? Gertatzen dena da, ejekuzio epia, ontsi ez dakigu ondo, noiz izango dan, egoera kala behartuta pixkat, ez? Eta gero, prioridadeak eta markatzen janean, bai. Bulego teknikoan zitxi hartuta erakutsiko gontxu. Bai. Bai, atzera gode, irudizioakua esaten dozu, ezta? Bai. Ze esan gura da horrek? Horren ondorizua zer izango da? Azkenian, diputazioak indabena da katalogau, Gipuzkoa barruan, zeko basulo pentsatzen daben balorea daukela, bai? Eta bergan,
hau bakarra balorau dau, irudixokua, esan digun, balore bat badaukala. Itzen daben azkenean, zerrenda baten sartu eta patrimonioko besten dau, balorean ipintze hori. Ikusi beharko dugu zena da, eurek esaten dituzten baldintzak ze momentuetara arte inleiken ze, eskotan be, babesa ipintzen da, eta gero, zailtasunak egoten dira, eta koba bat, dakiun moduan, baina egisa da, eurek balore bat emoten dutxela, eta nik uste hori garrantzitsua dela. Jakitzea, Bergan, udalerri barruan, olako gauza estrategiko bat be, badagola, eta balorean ipini behar dugula. Zalantza gehiago dakazue edo oso ze... Hori ze dabe, bai, ze suposatzen da. Hau, ez da? Hau da, bai. Aber, hemen, hitzarmen bat dago, bai, Soraluzekin, nun azkenean estrategiko mailan, lehen berak ondo esan den moduan, Soraluze polo estrategiko moduan osintxun egoteko, bai, azkenean segregazio hori, erabileren segregazio hori esen moteko, guk bultzatzen dugu eta pentsatzen dugu egokisa dela bai, osintxun polo estrategiko bat egotia. Eta planteatzen duguna da, hemen, eurek hola hitzartuta eta eurek hitzarmen bat planteauta bai, erabilera komertziala. Plan generalean datorren fitxan zer esaten da, erabilera komertzial horretan ezingo dirala dendatxoak ipini, hau da, janari izan dako denda bat izango dela, haundizan, hau da, eroski baten nungero barruan dendatxoak daren hori ez da permititzen izango da. Janarisa izango da gai garrantzitsuena, egon liken momentura baten promozioetako zehosar, baina erabilera komertzialera, janarisen salmentarako erabilerarako ahalbideratzia eraikuntza. Partzela hau beto esan digun. Partzela horretan erabilera hori bermatzen danean, garantizauko biako dira aparkalekuak, etc. Ze? Markatu? Bai? Guk hemen plantatzen duguna da, azkenean, erabileranen aldaketa, hitzarmen badago eta hitzarmen horretan hortikan eratorriko diran pausoak emon biako dira. Ondiokan, lehenko pausoan gari, ondiokan ez dugu modifikaua behiz. Aldaketarik ondiokan ez dugu gauzatuk. Epe ertain bat, motz bat ez noia batera, baina luze batera ez, motz batera bez, guk ondiokan hilabeteak ingo dauz horretan, aldaketa hortatikan eratorriko dira lurzoruko atxatuen gestinua, etc. Luzatu ingo da, bai? Ez dut esaten hilabete batzuetan izango dela. Epe ertain baten izan leike, ez dakit esaten exactamente. Noiz izango da, bai, etxatu nahiko nuke mila galtu oso eta lehenbe etxatu zuk nundi datorren, hau ez, eta Letiziak esan daben moduan, atorrazkenean planteamendu batetik, Soraluzek bere aktibidadia Bergan finkatu alizateko bihar batzuk azaltzen ditu 2018 inguruan, eta lanketa baten ondoren hitzarmen bat onartu zen plenuan, eta horrek dakar konpromiso moduan nolaren aldetik plan generalean txertatzia eremu horretan aktibidadian aldaketa bat. Esango nuke 2018 bukaerakoa dela hitzarmen hori. 2019ko martxoan 25an plenotikan pasau zen eta 28an sinatu zen hitzarmena. 2019 hasiera orduan. 2019ko hasieran hitzarmen hortan konpromiso hori hartzen zen, eta esaten ginoa moduan, ez hau bakarrik, aldaketa puntual honetako batzuk behintzat datoz oso lotuta hitzarmen horren betetzera. Udalak hartutako konpromiso horrek, inkluso denboretan finkatuta, eta denbora horrek baldintzatu da plan general honen aldaketa noiz tramitau. Esan du moduan, aurretik badare ingurumen tramitazioa bideratuta dago, eta neurri handi baten plazo horrek bete alizateko, udalak hartutako konpromiso horrek bete alizateko. Hori da. Ingurumen tramitazioa nahi bozue, aipatzen dutxo berri, 2008ko abuztuan 6ko boletinean publikau zen, bai? Zela puntuz puntu plantatzen daben eta ingurumenak egoki pentsatzen dituan. Ez da bela... Ernai bloke bat zegoen garai baten errentan itxeko kutxak, hori zela garatzen da. Berdin. Guk ez dugu aldatzen hemen ezer. Plan general honetan,
ez da aldatzen. Gabiztak itxen gauza batzuek ez dienak egin behar, nahi dut esatia. Zela, barkatu? Osea, plan generalian agertzen da lehengo bezala, ez? Hori bai, ez da ikutzen honetan. Baina nik, nire informazioa da kutxa nahi zebala berriz ez dakit saltzia hor negoziatzia asunto hori hortikan berriz kentzeko. Ez da, ezin dabe egin kutxabanek ez du ingo errentako etxiak horrez. Hori ez da torre plan generaleko aldaketa honetan, ez dakite exactamente hori itxita dagoen, ez dago hitzarmenik, orduan ez dago jasota. Hemen dago esan digun, adostuta eta akordauta daren gauzak tramitazioa, gehi herritxar batek edo enpresa batek edo alakua eskatzen dituanak eta guk egok ikusi ditugunak tramitatzeko. Udaletxean eskaera edo lanketa pilo bat egon lehizke, kasu honetan ez dakite. Esaten dut, behingoz hori aldatu behar bada, logikoa da, gauza bat, ez da nahin behar, hobeto da, irtera bat emotia, ez? Errentako etxiak behar bazien, da zin badabein, VPO merkiak itxia asko sobeo dala. Aukera bat emotia, libria baino, ez? Orduan, grupo ibarra ikitzen da bena hori, ikitzen da volumena libretik VPO-ra. Bestieri berdin. Hala zingo ziren bloke gehiago, zehatxin bergaran, nik uste dute oso bizitza gutxi eskritiratzen die urtean, oso bibienda gutxi. Orduan, etorkizuna da VPO eta zauta merkiak. Honek esaten duzu, ez da? Orduan, azkeneko blokea hori hortze dago, libre. Bai, blokea horretan, printzipioz aldaketa puntual honetan ez da hobera egiten. Ez erabileran eta ez ezer. Nik uste dut kutxa prest da hola hori negoziatzeko. Danendako beto izango zalako. Ez dut esaten momentua ontsi izan behar dela, Zehatxi plan generalia surtzi urtean aldatu itzen die, baina ikusten die gauza asko ezin dila. Hone guzo garbi da esena, promobitua darez eta egingo die. Baina bloke hori geratu bida egin barik. Reflexio bat etxia izango litzake eta ikustia. Hori, lehen esan dozun gauza berdina, posible dan, ez dan, interesatzen dan, promotoriari berari be interesatzen jakon eta udalari, ze onura eta ze karga suposatzen dutzen, eta hurrengo aldaketarako ez baldin bada, rebizinorako jasotzia, pixkat, zerrendatu esandakoak. Nik uste gaur jasoko duguaktan, pixkat, hori da, sistema berdin algo oneran gertatzen dana, ez da gaia ontsa hitz egiteko. Baina libretik VPO-ra itxe algo oneran bertan asko zegok izango zen. Orduan, aldatzea hori, nik uste dut, promozio pribauape, bera Javiak kutxabanekuak onartzen gozebela, adostia udaletxeakin. Zehatxi, parcela hori udaletxea salduko zen gainera, korretxik kobra bizeban udaletxeak. Nik uste dut, komentatzen dozu zen hainbat gai, gai reflexionatzeko gaiza ez diala, askotan lehenago elgodonerara esan dozuna, ez dala bakarrik erabilera aldatzea. Horrez ekartzen da ben, ze karga zer, gai teknikoa dia eta asko jorratu beharreko gaixa diala, eta hain errezak bez diala urbanistikoki orduan. Bueno. Bai. Garbi, ez dut, badie planteamentuak, maiganean ondienak, 2009ko plan general bada, garapenerako pendiente dare, ere muda isente, eta tartean dare, haitxatu itxuzun bitxak. Bat, abesako algonerako inguru guztia, eta beste nahiko bukaera hori. Ez da kutxa da, promotore bada, parte kutxa eukileikena, baina izatez beste promotore bada, eta horrekin konversazio diferentiak, sasoi diferentan euki ditu udalak. Momentu hontan, ez da planteamenturik hor, eta horreitxik ez da aldaketarik. Badagona da, bideoan itxatzen, letiziak itxatuen moduan, irugan erin hitzarmen baten garapena, kasu honetan urartatxekin, hor lotzen zen, eguneko zentroaren jasotzia udalaren partetik, letiziak itxatu dituen aldaketen kin batera, hitzarmen baten. Eta horretarako be, konpromiso hartu zeban udalak, plan generalen aldaketan, 5. eta 4. arteko eraikin horretan, efikabide aldaketa batzuk, eta zautako batzuk librera pasau, lehen itxatu ditzen aldaketak. Zaten dozuna, beste partzela bat badago inguru horretan, oingoz ez dagoen inungo planteamenturik itxitxa. Momenturen baten, igual zentzeukileike, esaten duzuna, eta zauetara, edo beste planteamentu batzukin, segurasko gaur egungo realitatea egokitzen ez dan planteamentu badalako momentu honetan dagona. Eta ez garatziak hori demostratzen dago. Eta jonbiako da egokitzen, garatu alizateko, edo beste planteamentu dukin, eta adibizan joangoak egin da momen revertidu. Posibilidadeak azkenean da garatzeko aukera emon, edo berplanteau eta espada egokisa revertitzeko bidea joa. Baina, momentu honetan ez dugu, ez, baitxatu izun bi ere mordan ez da planteamenturik.
Bai, hemen azkenian itzen duguna da momentu oro, eskaerekin refleksio bat eta azterlan tekniko sakon bat eukitza gero, behin udalak erabaki klaru bat daukanian. Lanketa asko itzen duguz eta bueno, aipatutakoak beti jaso eta egisa da, bide asko jorratzeiala, batzuk hor gelditzen dira, bidian, eta beste batzuk bukaerara heltzen dira, eta helmugara, eta hurrengo planamentuan aldaketa suposatuko dabe. Zakin nahi baduzu ikusi beste imagenak berriro, edo aldaketaren bat, eske azkar igual pasau dut, baina bueno, edo zalantza baldin bakazu esan. Hau izango litzake orokorrian puntuz puntu plantatzeian aldaketak. Igual oso ondizian dator, baina bueno. Hemen area 50 Azkarruntz, hemen area 11 San Antonio, hemen area 17 izango litzakena Ernaikin lotuta VPU-en ampliazioa suposatzen daben Hartzamendin, hemen Errekaldeko ampliazioa, hemen txikisa ikusten dana da San Martin eta Gorrosingo aldaketa hori, bai, sistema general eskolarretikan deportibora, hau izango litzake Borobiltzu txiki hau, area 40 ben aldatzia industrialetik komertzialera, Borobiltzu handitzu haua Ernaiko etxe bizitzetan eraikigarritasuna handizagoan motia, hemen ikusten dugun Borobiltzu txiki hau honekin eta Hartzamendikin lotuta daun espedientia izango litzake, bai, espazio libreen azalera hor daukana, hemen ointxe komentatu desklasifikazio hori, 500 metro karratu inguruko desklasifikazio txikisa, eta hemen irudixokoko. Gutxi gora bera aldaketak horrek dira, bai? Oso puntualak eta eragin orokorrek ez daukana. Galdera gehiago, etxetik, ez dutzuegu komentau, baina streaming bidez be bai, jentie udaletxeko YouTubeko kanaletik jarraitzen ari da aurkezpen hau, orduan beraiek ondo entzuten gaitxue, bai? Orduan etxetik norbaitek galderaren bat egin nahi baldin badau, txata zabalik daukagu, YouTubeko kanaleko txata zabalik daukagu. Tenemos abierto el canal del chat del Ayuntamiento de YouTube, del Ayuntamiento de Bergara. Vale? Bueno, ez badaukazue bestelakorik, edo zalantzarik, edo beste aportaziorik, bai? Zuek esan, altxatu... Bueno, nik uste dut gaurko aurkezpena bertan itxi ginkela. Eskerrik asko da noi hurbiltzia itxik, eta, Letiziak esan dotzuen moduan, epe bat irekiko da alegazioek eta itxeko, eta 45 eguneko epi egongo da... 45 egun abilak, dira, lan egunak dianak, bai. Eskerrik asko etortzia itxik, da hurrengora arte. Venga, mila esker. Agur. Eskerrik asko.